Atasa honetan, oinarrizko edukiak garatuko dira, gaiari buruzko oinarrizko edukiak, lehen azaldutako Arduinori buruzko teoriako dokumentua azalduko da, bertan hainbat atal daude, hasiera baten zer ikasiko den, zer da Arduino, oinarrizko pausuak, bere web orria azalduko da, zer gaiak dauden. Ondoren, praktika batzuk burutu dutu, zirkuitu elektrikoak nola egin azalduko da, zirkuitu horietako gailuak zeintzuk diren eta nola funtzionatzen duten azalduko da, eta azkenik programazioa nola burutzen den azalduko da. Horretaz gain, programazio instrukzioak zeintzuk diren garrantzitsuenak, adibidez oinarrizko Arduino eremuan azaltzen dira, bale? Anexo batean, bukaeran, bale? Zeintzuk diren azaltzen da. Orduan, nik orain praktika bat burutuko dut. Egingo dudan praktika da LED baten piztea, botoi baten bitartez. Esan beharra dago, nire dokumentuak erderaz daudela, ereduan ematen dut klase, orduan sortutako nire eduki guztia erderaz dago. Praktika burutzeko simulatu egin dut, Arduino garapen eremuak. Horretarako Autodesk Tinkercad web orria erabiliko dut, bertan diseinu barruan zirkuitos atalean zirkuito berri bat sortuko dut. Zirkuito hori sortzeko, lehenengo eta behin, nire gailuen egutegian Arduino bat aterako dut. Protobehar bat, konexioak egiteko plaka bat. Plaka hori 5 voltioz edukatuko dut. Lurraren konexioak edukatuko dut. Eta ondoren beharrezko gailuak aterako ditu. Gure kasuan, LED gorri bat, esan dugu, resistentzia bat, pulsagailu bat, eta gero beste resistentzia. Ondoren, konexioak burutuko ditut. Ikusten den moduen.
osagailu honen seinalea, adibidez, bederatzigarren pinera konektatuko dugu, vale? Hau leda, adibidez, txapotezatu, hemen escape emanez, eta kaila operatuz, geratu alda, berri saiatuko naiz, hemen beste bidea jarraitu, eta adibidez, leda zazpigarren pinera konektatuko dugu. Kablea koloreak aldatu aldera, adibidez, negatibari bridge kolorea jarriko dut, positibari gorria, vale? Eta ledaren irtea dut, zaraila, eta hori behar. Vale. Behin konexio elektrikak egin da ezpanean, vale? Hemen goian, kodigo jartzen du, kodigo honetan teksta operatuko dut, testuzko C++ lenguai programación lenguai erabiliko dut, vale? Eta hemen ikusten dira funtzio dira, setup eta goitu. Lehenengo atalean esan nahi dut bederatzigarren pinna, bai? Sarrera atala, bai? Eta horretaz gain esan nahi dut zazpigarren pinna, inspira, bai? Ostean, hemen bai aldagaia deklaratuko dut, funtzio hauen kanpoan esan nahi duen aldagaia eta osoa dela, eta hemen digital right zazpigarren instrukzioen bitartez esaten da irakurtzeko sarrera digital hori, eta orduan if instrukzio bateaz bai balio altukoa denean if instrukzioa zabalduko dut, eta esan nahi dut digital right aldiz ez dagoenean baliatuan, digital right bederatzigarren pinari balio joan. Orduan, orain programa bukatuta dago, bai? Eta simulazioa hasiko. Eta erroren bat baldin badago, berak abisatuko dugu. Vale? Hemen erraten naiz, eta botoi hori da irakurri egin dara, vale? Vale, berri saiatuko naiz, simulazioa hasten, eta hemen ja kontatzen hasten da, eta printzipio, botoia sakatzerakoan, funtzionatuko beharko du. Baina hemen ez da pizten, konturatu naiz, resistentzia honen balioa matu behar dela, horren da hori, usuari maitea, orain
hemen konturik naiz, simulazioak ez duela funtzionatzen, zeren eta pultsagailua ez dauka seinale positibo, vale? Seinale positiboa konektatu behar dut, vale? Konekin, vale? Eta berriz saiatuko naiz simulatzen. Vale, hemen konexioa kontratuko dira, zazpigarren pinua irtera moduan dago, zientziak egin daude, pultsagailua, positiboa, negatibora, distantziaria, aplicar, sarrera moduan, zazpigarren moduan, hemen konexioak ondo daude, baina konturatu naiz, pin zenbakia hemen txarte jarri dira. Leraren irtera zazpigarrenean dago eta botoiaren sarrera behatzi. Orduan simulazioa itzaliko dut, zenbakiak aldatuko ditut, eta berriz simulatzen zen. Oraingoan ikusten dut lera pizten dela, vale? Eta berriz sakatzen badut, itzaliko. Vale? Piztu, itzali. Vale? Vale.